Askotan hitz egiten dugu gaztei buruz, baina zuetaz hitz egitea baino garrantzitsua da zuekin, gazteekin hitz egitea. Eta gaur, horixe egin nahi dugu, zuen ahotsa entzun, zuei entzun. Hori da egin nahi duguna. Emakumeen kontrako indarkeriaren gainean esan behar duzuena entzun nahi dugu eta entzun behar dugu. Zuen ahotsa ezinbestekoa da euskal gizarte osoak partekatzen dugun helburu bat betetzeko. Eta helburua zein da, neska eta mutilen, emakume eta gizonen arteko berdintasuna lortzea. Benetazko berdintasuna lortzea. Hori da helburua. Horretarako zuek ahalmen eta botere handia daukazue gainera. Jakin badakigulako sare sozialetatik eta mundu digitaletatik indarkeria matxista ukatzen duten hainbat mezu jasotzen dituzuela egunero, eta horren aurrean, guzti horren aurrean, mezu bat bidali nahi diogu gizarteari. Euskal gizarteari bidali nahi diogu mezua da, datorren azaroaren 25ean, emakumeen kontrako indarkeria geldiarazteko nazarteko eguna ospatzen dela aprobetxatuz, helarazi nahi diogu mezua da, gazteak prest zaudetela horri aurre egiteko. Eta besteak beste, orain ikusiko duguna da spot txiki bat, 20 segundokoa, eta spot honekin hortarazi eta aktibatu nahi dugu euskal gizartea. Beraz, entzungo eta ikusiko dugu spota, ondo baderitzozue, 20 segunduko kontua da, eta gero jarraitzen dugu. Emakumeen aurkako indarkeria asmakizun bat da. Indarkeriak ez du generorik. Beste herrialde batzuetako kontua da matxismoa, ez hemengoa. Indarkeria matxista ukatzea, haren alde egitea da. Batu gaitezen geldiarazteko. La violencia contra las mujeres es un invento. La violencia no tiene género. En otros países sí que hay machismo, no aquí. Negar la violencia machista es una forma de apoyarla. Unámonos para pararla. Ikusi duzuenez, bi mezu nagusi helarazi nahi dizkiogu gizarteari. Lehenengoa, indarkeria matxista ukatzea haren alde egitea dela, ukatzeak hori ekartzen duela. Eta bigarrena, gizarte osoaren batasuna beharrezkoa dela indarkeria matxistari aurre egiteko. Guztion batasuna. Errealitatea da, berdintasunaren kontrako erreakzio bat dagoela mundu mailan, eta adituek, gero Elisak esango digu, baina adituek ohartarazten digutela erreakzio hori zuei, gazteei, bereziki zuzenduta dagoela, eta eremu digitalaren bitartez zuzentzen ari dela bereziki. Horregaitik elkartu gara gaur, hemen, zuen iritzi, zuen esperientziak entzuteko, eta hori da gaur egin nahi duguna.